Bueno, kaixo, egunon, banator bideo berri batekin, eta bideo honetan partikula ezagutuko dugu, bale? Partikulan noiz edo zertarako erabiltzen den, gaztelaniaz eta ingelesez bezala, kondizio bat jartzeko, eta kondizio horren ostean ondorio bat, ez da? Hau da, if ez dakizen, ingelesez idazten dugula, eta badago ondorio bat, ez da? Eta gaztelania, si hago no seke, pues gauza bera. Orduan, bi eratara aurkitu ahal du. Normalean, elkarturik dago, edo elkarturik ikusten dugu, partikula hau, eta badoa aditzaren aurrean, eta aditzari lotuta, adibidez. Gutxieneko altuerarik ez baduzu, ezin zara igo. Edo nik badakit gitarra jotzen, hemen adibide honetan ikusten dugu bezala. Kasu horietan, arruntenak lotuta dago aditzari. Eta beste batzuetan, galderetan, batzuetan bereizten da. Zergatik, erdian sartzen dugulako al, ote edo omen, Al dago norbait, ez dakit, liburu hau irakurri duena, ote dago oe elastikorik, omen dago hemen oso ondo euskeraz etxe egiten duen norbait, kasu horietan adibidez. Orduan, noiz erabiltzen dugu partikula, esan dizuedan bezala, normalean kondizioa gehi ondorio bat jartzen dugunean, asko ikasten badugu, azterketa gaindituko dugu. Gero, beste adibide bat izango litzateke, ez dakit. Loteria irtengo balitzait, Ibizan etxe bat erosiko nuke, adibidez. Edo horlakoak. Beste batzuetan, galderak egiteko erabiltzen dugu, hemen ikusten dugun bezala, Salda badago, eta haien erantzunetan, bai indartzeko, bai erantzuna emoteko, jartzen dugu partikulare. Badago, Kaso hauetan ikusiko dugu ere, al, ote edo hemen sartzen dugunean, nola, banatzen dugu partikula, baina erantzunean ez, Aldago euskeraz hitz egiten duen norbait, ikusten badugu hemen, separatzen dugu, baina gero erantzunean, badago, elkarrekin lotzen dugu, ez da? Aditzari lotzen dugu. Ez dauka misterio handirik, hauze da guztia.